Ez dago irakaslerik. Gero etorriko da. Zein da? Hau klasea. Baina nor dira? Neska hauek gela prestatxera datoz, pintxopotea egiteko. Monigote hori, zuzurlatzen badiozu esnatuko da. Ze usaina daukan. Ai, neska gaizo hauek lan handia daukate. Ez da inbesterako. Begira nola dagoen dena. Baina lan egin behar dute. Ez izan kaskagorra. Kaixo, gaineroa instalatzera ator. Gainera eta guzti, ze ondo. Hau ikaragarria izango da. Orain, nor da? Pintxopotera nator. Pasa. Zure zain egunden. Eseri lasai hemen itxaroteko. Kendu hanka hori lotsagabe. Zer orloju polita daukasun? Ordulari hau nire emazteak oparitu dit. Ui, zenbat jente dagoen hemen. Pasa daiteke? Oso handia zara. Ez daki sartuko zaren. Bila ezazu lekua. Ze agobioa. Bai? Hemen da pintxopotea? Bai, hemen da, pasa. Ea lekua aurkitzen duzun. Kendu paretik, ezin nahi pasa, mesedez ez bultza, nahikoa da. Zagarruarekin nator. Jarri zabaitik kupela zintxilik. Txok egiteko. Txost! Hau da, 2023ko sagardo berria. Pintxoak. Bazen garaia! Baina, zer demontrari dira nire ikasleak?